Dakizuen bezala, bihar gauian hasiko da foru eta udal hauteskundien kanpaina, eta guk gaurko eguna aprobetxatu nahi dugu EH Bildu kanpaina honen baitan Gipuzkoan ingoen ekitaldi nagusia aurkezteko. Kanpainan bigarren igandian izangoa, maiatzak 17an, eta hemen izangoa, Zuloaga plazan. Deialdiakin batea baina, iragarri nahi dugu ere, legealdi honetako Gipuzkoako foru gobernua omenaldi jengo diogula ekitaldian bertan. Martin Garitanon gobernua, lau urte hauetan Gipuzkoak ezagutu duen aldaketan protagonista nagusienetakoa izan dana omenduko dugu. Arro esan dezakeu foru gobernu honek gauzak oso ondo inditula eta herritarrek ere hala baloratu duen inkestetan. Gainea, gobernu honekin dako lan eta lortutako emaitzak balio bikoitzake kontutan hartze balin badeu ze egoera kaskarretan eta ze baldintza kaskarretan kudeatzea tokatu zaien. Alde batetik, krisi egoera oso larrian kudeatzea tokau zaie eta baita EAJ-ak utzitako sekulako zorpetziakin. Eta bestetik, gobernu honek oposizioan eta hainbat medion erasuak pairatu ditu egunerokotasunean, baina bueno, horren gainetik esan dezakeu EH Bildun foru gobernuak emaitza izugarriak lortu ditula. Beste eredua, EAJ-ak ekarri nahi duna berriz, Gipuzkoa 30 urtez gobernatzen egondana iragana da. Hauteskunde hauetan ba, jokoan da ona, izango da jauzi berri bat ematiana azken 4 urte hauetan egondan aldaketa honen bidian edota martxa atrasa sartzea. Ez da ta inungo sekretu EAJ, PP eta PSE berriro ere eskutik eutzita etorri nahi duela diputazioa. Eta behaiekin batea ekarriko dituela Adegi, Munilla eta Urkijo. Eta ez hori bakarrik. Behaien ereduan eguneroko ogia da Bidegi auzia, Kutxabanken privatizazioa, Hiriko iruzurra edo eta de Miguel Auzia bezalakoak ere behaiekin itzuliko dira. Hoiek dira finean eredu zarran ondorioak eta hoiek dira guk errepikatzea nahi ez duen eredua. Gipuzkoa justuagoa, aberastasun hobeto banatzen duena, solidariagoa, iraunkorragoa, euskalduna. Hori da gure eredua. Datorren maiatzaren 24an, jokoan dagoena da beraz, aldaketarekin jarraitzea, eta guztion interesak lehenestea, ala atzera egitea eta gutxi batzuen privilegioen garaietara itzultzea. EAJ, PP eta PSE eskutik datoz eta 4 urte hauetan Gipuzkoarentzat irabazi duguna atzera bueltatu nahi dute. Martxatrasa sartu nahi dute. Herritarrek dagoeneko badakite EAJ-ak ez duela erabakitze eskubidearen aldeko gobernurik osatu nahi. Harritzekoa da, EAJ-ak PSE-ri inungo baldintzarik ez jartzea. Adibidez, Gipuzkoan, inork ez du ulertzen nola EAJ-ak bat egin nahi duen, erabakitze eskubidea ez dela demokratikoa esaten ari den alderdi batekin. Eta zer esan, PP edo Ciudadanosen inguruan, Euskal Herriaren izaera bera ere, inoiz onartuko ez dutenekin, edozer gauza adosteko prest omen dago EAJ. EH Bildu gobernutik kentzeagatik. Itxututa daude. EH Bilduren eredu politiko eta ekonomikoaren oinarria, herritar guztiek eskubide eta betebehar berberak izatean datza. Horregatik, EH Bilduk privilegiorik gabeko Gipuzkoaren alde egiten jarraituko du. Dirua, era justuago batean jasotzen jarraituko dugu zerbitzu sozial hobeak izateko. Eta hori dena, beste eredu ekonomiko justuago eta orekatuago bat eraikitzen ari garen bitartea. Maiatzaren 17an beraz, eguardiko 12:30an, hemen bertan elkartuko gara, Zuloaga plaza hontan. Denok zaudete gonbidatuak, gorde igande hori zuen agendetan eta zatozte Donostiara ikusgarria izango da eta.